Egunon, danori etortzeagatik eskerrak, hasiko gara prentsaurrekoarekin eta hasi baino lehen aurkeztea hemen gauzenak, alde batetik hemen ikusuen ondoan Koikili Lertxundi, Itzarriko kidea, Mikel Begoña, Euskara taldekoa, Itzu Euskara taldekoa, eta Unai Izpina, zerbitzuko arduraduna. Sopelako udalak hona etortzeko deia egin dizue, udala herriko kirol taldeetan eta kirol instalazioetan euskararen presentzia areagotzeko aurrera eramaten ari garen kanpaina ezberdinak aurkezteko. Sopelako udalak euskararen erabilera normalizatzeko apustu sendoa egin du eta kirol esparruetan orain arte errealitate izan diren ahulguneak gainditzeko asmoz, kirolean euskaraz leloarekin bat egingo duten hainbat ekimen sustatuko ditu. Batetik, futbol taldeetako entrenamenduak ere euskaraz izate aldera, udala, Koikili Lertxundiren eskarmentuaz baliatu da eta ikasturte honetan Koikilik berak zenbait saio praktiko eta teoriko eskainiko ditu herriko ikastetxeetan, ikastolan eta kirol taldeetan. Bestetik, Sopelako Itzu Euskara taldeak eta Kiroldegiko Zerbitzu enpresak, Kiroldegiko ikastaroak euskaraz ere eskaini ahal izateko lan handia egin dute, hori azpimarratu behar dugu eta orain zuzenean haiek azalduko dute egindako lan guztia. Hasiko gara Koikili Lertxundirekin, gero Mikel Begoña Pitzego eta Unai Izpinak amaitzeko. Egunon eta eskerrak, etorri zarien guzti hori. Itxek esan duen bezala, nire Itzarri konsulting enpresaren izenean nator eta enpresak berak aspalditxoan ekitzion kirolaren bitartez euskararen normalizazioarekin harreman ezokien ekintzak eta bultzatzera. Kasu honetan futbolarekin harremana deko proiektu batean murgildu gara, udalarekin batera eta eskola, ikastola eta Ugera kirol elkarteagaz batera eta Itzu Euskara elkarteagaz. Eta, zentzu horretan denok ados gauz, hortxe indar apur bat inbar dugula benetan futbola sopelan eragile direnen artean euskalduntzeko nola baitez. Itzarriren eskarmentua zentzu horretan, 3 urte daramagu kirolean esku hartzen, ez bakarrik futbolean, eta FOE deitzen diogu proiektua futbola oinarritik euskaraz egiteko harremana, baina beste kirol batzutan ere egin ditugu esku hartzeak, ez? Esate baterako SOE deitzen dioguna, saskibaloia oinarritik euskaraz, eta pixkat gure helburua da etorkizunean gure lanarekin eta beste bidai lagunen lanarekin noizbait kirolan euskararen erabilera guztiz normal izatea. Sopelan esan bezala futbola gazteko harremana proiektuak eta bi helburu lortzea bilatzen dugu. Batetik, entrenatzaileei ematea formakuntza bat eta laguntza bat beraien entrenoak kalitate handiagokoak izan daitezen. Askotan entrenatzaile hauek futbolarekin harremana daukatelako, baina ez beharrezko formakuntzarik, ez daukate titulo homologaturik, berez tituluak askotan ez du ere bermea ematen, nolabait saioak eta kalitatezkoak izango direna, baina zertarako bat ez. Kontua da, askok ez daukatela, eta modu honetan oinarrizko formakuntza bat eman nahi diogu eta laguntza bat, zuzeneko laguntza bat entrenamenduetan. Entreno horiek izan daitezen beraien umei daukaten adinera egokituak eta egin behar diren ariketak egiten. Hori da helburu bat, baina bigarrena, edo ondoren aipatuko dudana da garrantzitsuagoa, azken batean euskararekin harremana daukan. Saio hauek euskara zuzentzeko trebetasuna jasoko dute eta lagunduko digu esan bezala euskaraz zuzentzen. Asko ez, parte hartuko duten guztiak euskaldunak dira eta gero badaude ezberdintasunak, batzuk erraztasun gehiago daukate euskaraz entrenatzeko, normalean adibidez ikastolaren kasuan edo eskolan agian hor erdi eta erdi,
klubean gutxiago, beraz ezagutza badaukate, baina erabileraren aldetik ezberdintasunak daude. Laguntza honekin nahi diogu eman bultzada, har dezaten erraztasuna ere hiru esparruetako entrenatzaileak euskaraz entrenatzeko. Esan bezala, parte hartuko gaurienak izango dira Alderduna ikastolako entrenatzaileak, Zipirine eskolakoak, eta baita Aukeraga kirol elkartekoak. Guztira 15 entrenatzaile inguru parte hartuko da horiek, eta egitasmoa hasi zen aurreko astean, eta iraungo dugu abendura arte. Gaietik abendura bitarteko proiektua gauzatuko dugu, eta azkenik aipatzea bi helburu horiek lortzeko 4 fase edo aurreikusten ditugula. Lehenbizikoa betizik esan dago, formakuntzarekin harremana dauka, formakuntza teorikoa eta praktikoa da. Ondoren zuzeneko esku hartzea planteatuta dago, hau da, entrenamendutara joan eta beraiei lagundu zuzenean beraien noizko entrenamendutan euskaraz eta kalitatez entrenatzen. Lehenbizikoa formakuntzak hilabete bat iraungo du, bigarrenak beste hilabete bat. Hirugarren fase batean jarraipen bat egingo dugu, hau da, ikusiko dugu benetan emandako formakuntza eta zuzenean emandako laguntza horrek zer nolako emaitzak lortu dituen. Horretarako, itxu elkartearen laguntza eskatu genuen eta eman ziguten hasieratik antolatuko dugu beraiekin jarraipen lan hori, beraik jakin barik ara joango garenik eta begirale lan hori egingo dugu ikusteko benetan euskaraz eta kalitatez zen punturen entrenatzen ari diren. Eta azken fase batean, abenduan hor ikusten dena egitea, hor pentsatuta dago jarraipen horietatik emaitza kaskarrak edo, behintzat guk minimo bezala markatzen ditugunak ez dituztenak lortzen, horiei azken laguntza bat edo bigarren esku hartze bat eskaintzea. Eta horrekin, pixkat guztia bi helburu horiek, aipatu dituan bi helburu horiek lortzea bilatzen du. Orduan, pixkat hori da egitasmoa eta espero dezagun abenduan egiten den azken informe edo txosten horretan baitzak bilatzen ditugunak izaten. Niretzen da. Egunon, ni haitzu Euskara taldearen izenean ator. Eta, haitzu Euskara taldea sortu zen helburu zehatz batean zen. Herriko eremu guztietara euskararen erabilera zabaltzeko ardura sortu zen, ezta? Eta ideia hau gauzatzeko proiektu zehatz batzuk bultzatu duguz azken urteetan. Kasurako 3 urte dire ostalari eta dendarien egitasmoa aurrera eroan genduala. Dendak eta tabernak herriko harremanetarako leku edo gune importanteak zirela pentsatu gendulako. Ostera, kirolak gure gizartean daukan garrantziz jabetu gara eta gure hizkuntzak bertan bere lekua izan daien herriko aldaba ezberdinean jotzen ibili gara. Ideiak, proposamenak, batzarrak, inkestak, azkenean gaur aurkeztera gatozen soperan kirolean euskaraz dugu emutza interesgarria. Kanpaina honen mamia hauze da. Orain arte, kiroldegian umeentzako ekintzetan izan ezik, beste jardueretan ez da euskararentzako lekurik egon. Eta hau zuzentzeko pauso batzuk egon duguz. Bat, inkesta kiroldegiko erabiltzaileen artean. Emutza posgarri bategaz. Parte hartzaileen 80% ikastaroak euskaraz egiteko gogoa erakutsi dago. Eta bi, zerbioziok datu hau kontuan hartu dago eta aurtengo plangintza barrian kirol ikastaroak euskaraz egiteko eskaintza zabaldu dago. Hori da laburbilduz, planen honen mamia edo. Eta eskerrak emate aldera, hemen daukatzarrenda bat eta aipatu gura neukez, proiektu hau aurrera ebateko prest agertu diran guztia. Eredua izan direlako, eta lagundu duzkuelako.
alde batetik parapentistak, Gari eta Huizo, surflariak, David Bustamante, Aritza Zaratxaga, Loyola eta Letizia Canales eta Kepa Zero, igerilariak, Oreña Fernández, Aletxa Roseta eta Garazpe, txerrindulariak, Oier Egaña eta Joseba Mamoitio, pilotariak, Lejon Lagoitia familia, Torre familia eta Patxi Txiskar, futbolariak, Mari Torres, Gander Izaola, Jon Andoni Villamando, Ibei Valdelana eta Jose Angel Iribar, Bodiborlariak, Eunate Agirre, Eskalatzaileak, Agurtzane Romero eta Ugaitza Aguilar, eta Zerbiozioko monitoreak. Ainhoa Fernández, Macari Hermoso, Jorge Núñez, Ander Garaiza eta Milos Maiol. Zin aipatu barik utzi, kanpaina honetako kolaboratzaileak. Zerbiozio arduraduna Unai Espina, Soperak Udala, makiatzailea Ibone Prats, argazkiak Fotosabior Denda, Borja Iribarne Garai, publizitaria, eta Uribe Kostako Mankomunitatea eta Udal Euskataria. Beste barik, hau da nire. Nire torna da, kaixo, nire izena honai da, berak esan dako moduan Zerbiozioaren enpresaren arduraduna. Eta gure aldetik, Zerbioziok euskalontze prozesuari erabateko garrantzia ematen dio. Eta bideo honetan aurrerapenak nabariak izan dira. Langile esaterako euskara ikasteko bideak erraztu zaizkie nabari. Bestalde batetik, ikastorei dagokienez, gaur egun, adin berakoen kasuan, 100% euskaraz ematen dira. Eta azken aldi honetan, egiten ari garen lanaren ondorioz, itzuri laguntzaz eta irailetik hasita, areto etuntzen 150% euskaraz ere ematen dira. Gure eskaintza mugikorra denez, espero dugu areto ekintza hauen portzentai egotzea eta 70% heltzea. Bestalde, hori eskerrak eman dizkiegu, udaletzeri, itxuate taldeari, udal euskaltegiari, gure esku jarri dituzten lehiakidengatik. Eta modu berezi batean, gure langileek egiten diren esfortzuengatik. Askok aspalditik langileak dira, bere garaian oso zaila zen langile euskalduna lortzea eta esfortzu hori egin dute eta bide horretan goaz. Hau da, printzipioz guztia, ez dakit galderarik edo dudarik deko zuen, gai baten inguruan. Eskerrik asko da etortzeagatik.